fisiokotan medikuntzako ikasleo, jardunaldiak antolatu ditugu, eta, astelenean bertan hasi ginen, kitxuren hitzaldi batekin, nahiko parte hartzailea eta izan zena, oso motibantea, apura El Salvadorren inguruan, berak idatzi doan liburu baten inguruan, como olvidarte algo, eren inguruen, kitxu bidatzirakoa, bertan egon zian ere, 98ko estoan, horre auziperatuak izan ziren beste batzuk eta egineko kazetariak eta martitzenean egon ziren fisioko hitzaldi bat eta gaur beste bat. Apur bat, lehenengo izan zen Oio Anizko hitza dokumentala, apur bat Ibonen esklerosi anizko hitza duena eta apur bat bere egoera kontatzen eta hori dana nahiko jente bildu ginen bertan, bai fisioko eta medikuntzako ikasle. Gaur egon da fisioterapia, masajetatik haratago edo apurator tailerra edo, gehien bat medikuntzako zuzenduta eta nahiko interesgarria izan dena. Eta azkenik, gaur emon diogu bukaera jardunaldiei, horren ikusi dugun dokumentalarekin, La lluvia a la mochila. Eta, uste dute bai medikuntzako bai fisioko ikaslentzat nahiko aberasgarriak izan direla. Guk El Salvadorreko panorama, markoa, historia eta medikuntzan, bi mediku erreferenten historia eta horren inguruan erreflexionatu ahal izan dugulako. Eta fisioan, beraiek fisioko ikasle mugimendua eta ikusten delako azidara aktibatzen eta beraien eztabaidak eta azaleratu dituztelako eta horietan parte hartu dugulako.